Kaixo, gu Izmene, Paula, Intzane, Elene eta Nerea gara, eta gaur Emakunde egindako emakumeen prostituzioa Euskal Autonomia Erkidegoan artikulutik abiatuta, egin dugun prentsa dosierra aurkeztuko dugu. Hau da gure aurkibidea, sarrera, helburuak, metodologia, teoriko nagusiak, euskal testu inguruan, banakako ekarpenak eta azkenik ondorioak. Sarrera honetan erraz azalduko dugu Emakunderen artikuluak zer dioen, txostenak, datuak eta testigantzak kombinatzen ditu Euskadiko prostituzioaren errealitatea hobetu ulertzeko, batez ere kalean, klubetan eta pisuetan garatzen dela. Gutxi ikusten den eta aurreiritziz betetako fenomenoa denez, artikuluak zifrak ez ezik emakumeen benetako esperientziak ere erakutsi nahi ditu. Gainera, informazioa modu argian antolatzen du, sektoraren azterketa emakumeen bizipenak eta erakunde eta elkartean esku hartze barne. Laburbilduz, errealitate horren ikuspegi kritikoa, osoa, eta ulerterraza eskaintzen du. Helburuak. Emakunderen txostenak prostituzioaren inguruko diagnostiko sakona egitea du helburu, bereziki Euskal Autonomia Erkidegoko emakumeen prostituzioan zentratuta. 5 helburu desberdin ditu, lehenengoa diagnostiko eguneratua, 2002ko sektore mapa eguneratzea, sektoreak Euskadin izan duen bilakaera aztertzeko, bigarrena, esperientzien azterketa, emakumeen ahotsa eta bizipena jasotzea, dimentsio sozialak eta pertsonalak ulertzeko, hirugarrena, agentak identifikatzea, prostituzioaren esparruan inplikatutako eragileak aintzat hartzea eta politika eta jarduketetan hobekuntza proposatzea, laugarrena, esperientzien azterketa, emakumeen ahotsa eta bizipena jasotzea, dimentsio sozialak eta pertsonalak ulertzeko, eta bosgarrena, ikuspegi integratua, prostituzia ulertzeko 3 plano kombinatzen ditu. Datu kuantitatiboak zenbat non eta nola egiten den, esperientzia kualitatiboa, emakumeen motivazioa beharrak eta baldintzak, eta azkenik eragile ikuspegia, erakunde eta elkarte iritziak ekarpena. Diapositiba honek ikerketetan erabiltzen den metodologia azaltzen du. Ikuspegi mistoa erabiltzen da, kuantitatiboa eta kualitatiboa. Kuantitatiboari dagokionez, sektorearen egoera ezagutzeko datuak biltzen dira. Dokumentazioa, online informazioa eta erakundeekin egindako elkarrizketak erabiltzen dira. Kualitatiboari dagokionez, elkarrizketa sakonen eta bizi historien bidez pertsonen bizipenak jasotzen dira. Gizarte eta erakunde eragileekin hitz egiten da beharrak eta proposamenak ezagutzeko. Helburua, datu objektiboak eta esperientzia pertsonalak batzea fenomenoa modu osoan ulertzeko. Txostenaren esparru teoriko nagusiak azaltzen du prostituzioa fenomeno duala dela, kalean ikusten da eta topaketa pribatua da, halaber desberdintasunekin, pobreziarekin eta gizarte zaurgarritasunarekin zuzenean lotuta dagoela erakusten du. Txostenak 3 prostituzio mota bereizten ditu, kaleak, klubak eta pisuak, gainera emakume gehienak migratzaileak direla eta haien egoera administratiboak eta ekonomikoak zaurgarritasuna eragotzen duela adierazten du. Gainera Espainiak hutsune legal bat du prostituzioa delitua, baina ez du lan eskubiderik ere, alegaltasun eta kontrol polizialeko eremu batean geratuz. Gainera gizarteak arbuiatu egiten du agerikoa denean eta bizikidetzan jartzen du arreta, eskubidetan edo genero desberdintasunean baino gehiago. Euskal Autonomia Erkidegoan prostituzioa fenomeno konplexu eta anitza da, udaleren 10% baino gehiagotan aurkitua. Azken urteetan kalean egiten den prozesua ia desagertu da, 70%ko beherakadarekin eta jarduera pribatutasun handiagoko espazioetara leku aldatu da. Klubetan prostituzioaren forma edatuena jarduera antolatua eta industrializatua da, emakumeen bierenek baino gehiago bertan lan eginez. Pisoetan berriz azken urteetako joera nagusia ikusi da. Euskal Autonomia Erkidegoan berreutik gora identifikatuta diskrezio eta kontrol handiagoa eskainez. Lurraldeen artean desberdintasunak nabarmenak dira. Bizkaian prostituzio mota gehienak daude, Gipuzkoan klub eta pisoetan zabaldua da eta Araban pisoen hazkundea azpimarratzekoa da. Gehiengoa emakume migratzailek osatzen dute. Askotan egoera administratibo irregularrean Latinoamerikatik, Ekialdeko Europatik eta Afrikatik etorriak. Horrek haien zaurgarritasuna areagotzen du eta fenomeno migrazio fluxuekin eta egoera sozial-ekonomikoekin lotzen du. Laburbilduz, Euskal Autonomia Erkidegoan prostituzioa ez da ikusgarritasun handikoa, baina bai zabala eta egiturazkoa, privatizazio prozesu argi batekin eta ikusgarritasunaren eta privatizazionaren arteko tentsio etengabearekin. Banakako ekarpenak. Ni Izmene naiz eta nire ustez prostituzioa ez da fenomeno isolatu bat, baizik eta marko juridiko, sozial eta politiko baten ondorio zuzena. Horregatik oso esanguratsua iruditzen zait prostituzioa espazio pribatuetara mugitu izana. Gizartearen tolerantzia selektiboa agerian uzten du. Nolabait ikusten ez dena ez dela existitzen pentsatuz. Txostenaren ikuspegi humanizatzailea ere oso baliotsua iruditzen zait. Datuak eta testigantzak modu orekatuan uztartzen dituelako. Hala ere, uste dut beharrezkoa dela aniztasun handiagoa sartzea, bereziki emakume transen presentzia. Eta azkenik garrantzitsua da azpimarratzea egoera administratibo irregularra duten emakumeen zaurgarritasuna ez dela kasualitatea. Migrazio politika murriztaileekin eta egitura asko desberdintasunekin lotuta dago. Elene naiz eta uste dut prostituzioa desberdintasunek eta aukera faltak baldintzatzen dutela. Halaber, online prostituzioari buruzko ikerketa sakonagoa falta dela iruditzen zait. Espazio pribatuetan ikusenzitasuna handitzen dela eta horrek laguntza lortzea zailtzen duela ere uste dut. Eta azkenik, erakundeen arteko desberdintasunak hobetu aztertu beharko lirateke. Baina ekarpenalez, atera dudana da, ikerketari esargarria dela fenomena neurtzeko tresnarik ez dagoelako, eta gai honetan ikusezina ez dela soilik soziala biziketa datuen era, eta horregatik beharrezkoa da jarraipen eta ikerketa sistema indartzea. Eta ez direzenez, estane handiko modalitateak ikasi, ulermena mugatuta dago eta horregatik ikerketa zabalagoak eta jarraituagoak eskatzen dira. Nerea naiz eta uste dut txostenak konduztatzen dituela emakumeen datuak eta esperientziak. Kezkatzen nau prostituzioa ikusezin bihurtzen ari dela eta lege hutsuneak emakumeak eskubiderik gabe uzten dituela. Horregatik uste dut prostituziari empatia gehiagorekin eta aurreiritzi gutxiagorekin begiratu behar zaiola. Txostena irakurri ondoren argi geratzen da prostituzioaren ikerketa bera ere zaurgarritasunaren parte dela. Ez bakarrik emakumeen egoera sozial eta juridiko konplexua agerian uzten duelako, baizik eta datuak biltzeko eta aztertzeko zailtasun estrukturalak ere azaltzen dituelako. Horrek erakusten du ikusezintasuna ez dela soilik gizartearen jarreraren ondorio, baizik eta ikerketa egiteko tresna eta mekanismoen gabeziak ere badirela. Ondorio les lau hauek atera ditugu, leheneko da edabideen eragina edabideek asko baldintzen dute gizarteak duen pertzepzioa gaiari buruz eta kalean zentratzen dira normalean eta hori dalako ikusgarriena, baina igual ez da alderdi adierazgarriena. Gero realitate berrien estaldurarik eza, online prostituzioa ia ez da komunikabideetan agertzen eta horrek ikusezintasuna eta bez falta areagotzen ditu, baina gaur egun asko handitzen ari da.
Gero trans emakumeen ikusezintasuna da hedabideek ez dutela behar bezala islatzen kolektibo honek bizi duen diskriminazioa haientzat espezifikoki. Eta gero azkana, ikuspegi mugatua eta ikuspegi arduratsuago baten beharra askotan prostituzioa arazo moral edo orden publikoko arazo gisa tratatzen dute, giza eskubideetatik eta genero desberdintasunetik abiatuta tratatu beharrean. Ezinbestekoa da emakumeen ahotsa txertatzea eta fenomenoaren dimentsio guztiak erakustea ulermen bidezkoagoa lortzeko edo gizarteko ulermena lortzeko.